ziren eta 2024an satelitunak. Eta ekain Arana Fortiz alkartakoa.
bukatzea. Bukatzeko, 6. tokia egokitu zaie, ezagunak ditugun Bergararak. Julen Murgiondo Izagirre, eta Saio Galarraga Bardina. Hauek, 2022ko kota txapelketan txapeldunak izan ziren. Eta 2024an aurrera Bergara. epaileen lana, eta horren arabera banatuko dira sariak. Sariak honako hauek izango dira. Lehenengo bikotearen zat, garaikurra, txapela eta zapia, eta 250 euro. Bigarrenen zat, garaikurra eta 200 euro. Hirugarrenaren zat, garaikurra eta 150 euro, eta bestentzako, beste hiru bikotentzako, 90 euroko dieta bikoteko. La entrega de premios, claro, se hará según lo que nos digan el juez y la jueza, y van a ser los siguientes premios. Para la primera pareja, copa, chapela y pañuelo, y 250 euros. Para la segunda, copa y 200 euros. Para la tercera, copa y 150 euros. Y para el resto de las tres parejas, 90 euros como dieta. Itxaron apurtxo bat eta berehala esango dizuegu gauza nola joan. Enseguida sabremos
esateko. Tenemos ya los resultados y para la entrega de premios van a subir aquí eta Aizea Teka, que son también danzaris de Itzarte. Hirugarrena, Bergara da. Lehenengo aldiz, Oriotik etorritakoak, Jon Alfredo Zangarin eta sari asko hori dira jasotzen. Azpeitikoak, Jone, Arriaran, Lizarralde, Armana, Aguz, esan behar da, joan Gipuzkoako txapelketa errenterian irabazi zutela. Gipuzkoako txapelduna, Algorta bere txapelduna. Esta pareja, el juez pasado, quedó como primera pareja de hockey Ariñari en Gipuzkoa. El certamen se celebró en Portugal.
argazkia ateratzeko epaileak mesedez igo daitezela eta dantzari guztiak oso dantzari trebeak ikusi ditugu danak, 6 bikote aparteko.